Ezagutzen duzue Ligi herria? Begira, Nafarroako iparraldean, Xiberuako probintzian Ligi izeneko herri bat dago. Eta gaur, bertaraino joanen gara, historio hau kontatzeko. Historio hau, aspaldikoa da. Etxeetan argirik ez zegoen garaikoa, eta jendea, kandelarekin ibiltzen zenekoa, etxez etxe, kaleetan barrena. Bagarai hartan, Ligin, alkate bat zegoen, Eneko izena zuena. Eta Eneko, bere aita, eta bere aitona, eta bere birraitona bezala, alkate izateaz gain, herriaz, asko kezkatzen zen. Goizero, goizero, ernatu eta ibiltzen zen herrian barrena bueltaka, bueltaka, eta herritarrekin mintzo zen, galdetzen zien zer zen haiek behar zutena, eta saiatzen zen haien eskariak betetzen. Eta beretako, garaik txarrena, udaberria izaten zen. Izan ere, udaberriro, arazua errepikatu egiten zen, kontatuko izuet. Ligiko herria inguratzen, uhaitza pasatzen da, Xiberuan errekari ibaiari uhaitza deitzen zaio. Eta urtean zehar, urarekin badator ere, udaberrian, mendikaiskuetako elurrak urtzen dira, eta orduan, uhaitzak hartzen du indarra eta eramaten ditu berarekin batera. Bidean topatutako ostoak, adarrak eta fun! Botatzen ditu zubiak. Eta horregatik, udaberria usaintzen astelerako, jendea hurbiltzen zen Enekoren gana eta adierazten zion bere kezka. Erraten zioten herritarrek, zer eginen dugu Eneko? Leizter etorriko dira kanpora joandakoak eta ezingo dira herrian sartu. Eta herrian bizi garenak ere ezin atera, eta herriak ez du, denendako, nahiko aiateko ematen, zer eginen dugu orduan. Eta Eneko, esaten ziren lasaitzeko bilatuko zuela soluzioren bat, baina urtetik urtera geroz eta zailagoa zen. Eta arratsaldero bezala egun hartan ere, hartu zuen trontza hartana, eta joan zen plazara bere lagunik onenarekin. Trontzan aritzen zen bitartean, bere kontuak kontatzeko. Eta egurra parez pare zutela, eman zion besarka da Xabati, bere lagun minari. Eta ondotik, lanean hasi ziren, eta lanean zebiltzala, hasi zitzaion Eneko kontatzen. Xabat, kezkatua nago, ez dakit zer gertatuko den, baina uhaitza, aurten, inoiz baino indar gehiagorekin datorrela entzun dut. Eta badakizu ze gertatu zen aurrekoan, ekarri genituen arkitektorik onenak, nortzuk ez ote dira hemendik pasa, eduki ditugu Indiatik etorritakoak, baita Ameriketatik ere, baina inork ez du lortzen zubi bat egitea, uhaitzak eramango ez duenik. Eta halako batean, hurbildu zen, haiekin entrenatzen edo aritzen zena. Eneko, behin baino gehiagotan esan dizut eta berriz ere errepikatuko dizut. Eta Xabatek, arrazoia emanen dit. Zuk, zubi bat behar duzu herria eta mundua konektatzeko. Eta horretarako, azter hauetan, aukera bakarra dago, bertako arkitektuekin lan egitea. Eta ongi dakizu hemengo arkitektuak zeintzuk diren. Eta Xabatek buruarekin egiten zuen ezetz. Baina badakizu nolakoa den gure herria. Eta badakizu nolakoak diren hemengo arkitektuak, lamiak. Kontu zibili Eneko. Nik ez nuen haiekin traturik eginen. Ik ikusiko, eh? Baina ez baduzu traturik egiten. Zubia ezazutik mantenduko Eneko. Eta zurea izango da. Arazoaren kulpa guztia. Eta hala, lanak bukatu ondotik, Eneko eta Xabat hurbildu ziren Xabaten etxera, ikuilu txiki batera. Oiarren artean bizi zen Eneko. Eta eseri ziren, biak ere. Lastoaren gainean, jarri zuten kandela, altuera txiki batean. Eta ia-ia gauero egiten zuten bezala, aritu ziren elkarrekin solasean. Elkarri, beren barreneko beldurrak eta kezkak kontatuaz. Zubaila unona Xabat, zer egingo nuke zugabe? Zugabe ezingo nintzateke ez da alkate izan. Guk ez dugu ez emazte, ez ezer gehiago behar. Herria, zutan ere artean.
aurrera aterako dugu. Eta xabatek egiten zuen irri eta buruarekin erraten zion baietz. Eta hala, ematen zioten elkarri besarkada luze luze horietako bat, eta bakoitza bere etxera joaten zen. Eta hala poliki poliki iritsi zen martxoa, eta martxoak ekarri zuen udaberria, eta ugaitzak, ura basat, eta goiz batez. Entzun zen soinu bat ikaragarria, eta sumatu zen nola, zubia bazijoan bera. Eneko, leisterka ernatu eta joan zen erreka bazterrera. Eta hori ikustean, urbindu zen korrika xabaten etxera jo zuen bere etxeko atea eta egin zion garrasi xabat, xabat. Iritsi da berriz udaberria, eta horri dira berriz arazoak, eta zer egingo dut orain. Xabatek, erraten zion, bilatuko zutela norbait ere lan hori egiteko. Baina Eneko ketzuen argi ikusten, eta erabakizua gutxienez joanen zela hitz egitera lamiekin. Abiatu da, hori azpiko kobazulo txiki batera, errana baitiote, bertan bizi direla lamiak. Jeitsi du zuloa arrastaka, eta iritsi da, lur azpiko erreka batera. Eta hasi da, lamiei oiuka. Bere ahotsa errepikatzen zen pareteekin bueltaka bueltaka zebiltzala. Eta orduan, uraren azpitik harrien artetik agertu ziren lamiak. Eneko sekule ikusi gabeak. Eta ez ziren gure ipuinetan agertzen diren ile hori eta xarmantaiek. Ez, lami hauek ez zeukaten hilerik. Haien azala, zen berde gris kolorekoa. Hortzik gabe, Espainiak barrenera sartuak eta begiak zabal-zabal hurbildu ziren Enekoren gana. Eta hasi ziren bere gorputza poliki-poliki laztantzen. Zer behar du ligiko alkateak zulo hauetan sartzeko? Guazen, pakoitza bere leku hartzera eta hitz egitera, bai? Hitz egitera bertzerik naiz etorri eta. Badakizuen bezala ligin arazo bat daukagu. Gure zubia ez da zutik mantentzen. Eta horrela, herrire ezin da inor sartu ez ezer, eta herritik ezin da inor atera. Eta ipatu didate zuek, lan ederrak egiten dituzuela, ni ere jakitun naiz, ikusi ditut, itzaltzuko zubiak, baita ere otxagabiakoak. Eta badakit, zuek edukizu duzuela zerbait, egin duzuela naranen bat bertan ere. Beraz, favorez, erraidazu ezer behar duzuen, ligiko zubia eraikitzeko, edo zer gauza emateko presnago, lurrak, dirua, zer nahi duzue. Eta hala, gelditu zitzaizkion lamia guztiak begira, eta alaxi erran zioten. Ez hurrea, ez etxeak, ez zetaz, guari fina, ez diamante ederrak, ez jana nahi badina. Alkate laguna, desio duguna, bakarrik da zer horren ari. Ez urrea, ez etxeak, soilik zure harima. Harima, harima gauza hundia da, ez dakit ba, baina horrela, bertzerik gabe. Eta luze aritu ziren solasean, lamia eta alkatea, eta erabaki zuten. Urrengo goizean emango ziela erantzun bat. Eta laisterreka, utzi zituen horiko bazterrak, eta jarraitu zuen ligi aldera. Eta bertan, joan zen berriz ere xabaten ikuiura. Xabat! Zurekin hitz egin behar dut, xabat! Arazo bat daukata ez dakit zerrekin. Eta xabatek, errantzion sartzeko, eta eseri ziren biak lastoaren gainean.
oiarrak eta oioak bueltak azebiltzala inguru gaietan. Amiak alas erran didate, nere harima nahi dutela. Eta tratua, hau da. Goizean goiz, eguzki atera, eta oiarrak kukukurruku kantatu aurretik, zubia egiten badute, nere harima haiena izanen da. Eta ez badute lortzen, orduan, harimarekin geldituko naiz. Eta nik uste dut, ez dutela lortuko. Aurreko arkitektuak, hilabeteak pasa dituzte hemen lanean, nola lortuko dutela miak gau batez, zubia egitea. Eneko, ez traturik egin lamiekin, ez da ideia ona, zu badakizu zer den, harimak entzea. Horrek erran nahi du ez zuzule berriz sentituko, ez pozik, ez tristurarik, ez errez. Maitasuna ere ez zuzu jakinen zer den, eta gauza ederra da. Baina xabal, kusi zein den egoera, alkatea naiz, eta alkateak herria salbatu behar du edo ez. Eta egun hartan, mutxur joan ziren biak lotara. Eta Enekok, ez zuen loa unitzik egin. Eta Xabatek are gutxiago, berak bazekien zertzen maitatzea. Eta ikara ikaragarria ematen zion, mina, jakitea bere lagunak ez zuela hori sekula biziko. Baina hurrengo goizean, guaitzak beldurra ematen zuen, goraka eta goraka zikoan. Eta herriko jendeak begiratzen zuen ugaitza eskinetik, eta ondotik begiratzen zuten alkatea. Eta Eneko, itota sentitzen zen, eta hasi zen laisterka. Laisterka gelditu gabe korrika, eta iritsi zen, horiko oinetan zegoen kobazulora, jeitsi zen arrastaka, eta hasi zen lamia joiuka, eta tratua, onartu zuen. Eta ondotik gueltatu zen herrira, eta herritarrei eman zien notizia. Eta Xabatek, begiratzen zuen eskin batetik, eta erabaki zuen, ura etzela geldituko, lamien lana ikusten. Beraz joan zen etxera, eta herri guztia, hurbildu zen, ilunabarrarekin batera, erreka bazterrera. Eta azkeneko izpiak desagertu zirelarik, entzun zen soinu ikaragarri bat. Eta gertu ziren, uraren azpitik, zuhaitzen artetik, ehunka, mila kalamia. Eta momentu batez egin zuten saltu eta zu, sartu ziren uraetara, ugaitza, gelditu zen isilik. Eta orduan, zu, harriak eskutan, atera ziren indarrez uretik, geharri ziren denak elkarren ondoan, eta hasi ziren errepikatzen. Hartu jarri, eman eta segi, hartu jarri, eman eta segi, hartu jarri, eman eta segi. Orduak, aurrera zihoazten, eta zubia, poiki-poiki, eraikitzen zihoan, modu magiko batez, erdiko zutaberik gabe, airean bezala, bazihoan forma hartuz, likiko zubia. Eta gure Eneko ohartua zen, ez zuela astirik, lana bukatzeko. Seguraski, eguzki agertu aurretik, egingo zuten lana, lamiek. Beraz, azkeneko orduak zirela kontutan hartuz. Hartu zuen kandela eta abiatu zen herriko kale estuetatik, Xabaten etxeraino, eta atea jozion behin eta berriz. Irekitzeko, Xabat, ez dut astirik! Ireki atea pagorez, zurekin hitz egin behar dut, ireki, ireki! Eta Xabatek, ez zion nahi bezain azkar, atea zabaldu, baina azkenean, ireki eta parez pare jarri ziren biak. Zer, zer errango diazu Eneko, esan izun, lamiekin tratua egitea ez dela ideia ona. Zidaztu sartzen gutxienez, Xabat, eta sartu ziren biak barrenean. Xabat, hemendik enbora gutxira, ez dut sentituko, harimari gabe geldituko naiz. Eta horregatik, harima galdu aurretik, erran nahi dizut zer den zuregandik sentitzen dudana. Xabat, aspaldi,
maite zaitut. Eta Xabarrek, momentu hartan, hartu zuen Enekoren eskutik kandela eta bota zuen urrutira. Eta hartu zuen bi eskuekin eta eman zion musu, eta besarkatu ziren musukatzen ziren bitartean, eta lako batean. Entzun zuten soinu ikaragarri bat, eta hasi ziren oihar guztiak kukurruka. Kukurruku! Kukurruku! Ikurri, sutan zegoen, eta oiharrak aztoratu ateratzen ziren leiotik kantuan aritzen ziren bitartean. Eta Eneko eta Xabate hartu zituzten biontzi, eta egin zuten laister errekaraino ura bildu, eta ura itzaltzeko. Eta ordu, ohartu ziren, errekan, etzegoen lamiarik, etzegoen inor. Eneko, zer senditzen duzu? Zer? Zer bau zaude? Xabat, ongi nago? Eta maite zaituz beraz, ez dut arima galdu ez da? Eta biek, begiratu zuten zubi azpitik. Eta ohartu ziren, zubiari, harri bat falta zitzaiola, eskina batean. Eta uaitzara, uaitzaren ura, lasai-lasai, zegoela, ohartu ziren, harri bat zegoela, neurri berekoa, ura azpian gordeta. Orduan, oiarrak, lamiek lan abukatu aurretik kantatu du! Eta egun hartan, musukatu ziren, besarkatu ziren, eta ospatu zuten, handik aurrera, ligi eta mundua, betirako, elkartua, gelditzen zela. Orduztik, urte asko pasa dira, eta akaso gaur egungo ligiko herritarrak, ez dira Enekorekin eta Xabatekin oroituko. Baina joatan bazarete ligira, eta zubitik bera begiratzen baduzue, ohartuko zarete, harri bat, falta dela. Eta hala, jakinen duzue, kontatu dizu egun istorioa, egiazkoa dela. Eta katu, katu, ipuina, bukatu.